29. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren transmisioa, arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Alex Arratezelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun Iraultzailea FM-ren 29. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utxik egin gabe, beste elkarrizketa batekin gatoz. Baina kasu honetan bi gonbidatu berezirekin, Txomin Juaristi eta Jon Ibarluzearekin. Alde batetik, Txomin Euskaltel Euskadi taldeko txirrindulari profesionala da, eta bestetik Jon irakaslea izateaz gain, sexta puntako jokalari profesionala ere bada. Hurrengo minutuetan podcastean, beraien profesionaletako jauziaren inguruan, txirrindularitza eta sexta puntari buruz, edota hauek lehiatzen ari direnean ingurukoen partetik jasotzen duten babesaren inguruan hitz egingo dugu besteak beste. Denborari galdu gabe goazen elkarrizketarekin. Bueno, mutilak, ongi etorri podcastera, Txomin. Bai. Jon, zuri berdina, ongi? Ondo, bai. Bueno, motorrak berotzen haste aldera, elkarrizketari hasiera emateko. Zuen bakoitzaren kirol profesional horretako ibilbideari gainbegiratu bat emango diogu. Txomin, zurekin hasiz, konta iguzu nolakoak izan ziren zure hasierak, eta hortik profesionaletara heldu arte egin behar izan zenuen bide hori. Bueno, nire sexta zebilintzen txikitxer, gero futbola proba noan, da gero karriako bat hasi nintzen bizikletan, Ilosan goitiaz, eta guztua behaten ze ambiente goen ekipun eta ze giroen eta kirola eta bera, zelako libertadi goten damen. Eta 6 urte nire basan lehenengo, profesionan eta paso horretik, eta urten ja 8. urti profesionetan. Horri bilbidea, ez da? Gero gehiago sakonduko dugu. Jon, zure kasuan, noiz hasi zinen, noiz hartu zenuen lehenengo sexta eskuan? Nire Txominen moduen hasi nintzen numetan kirol asko egiten, ez? Beti danok daukagun oitxuria modu, futbolin hasi nintzen, gero karaten bebil nintzen, eta hainbeste kirol proba eta gero, 12 urtekin hasi nintzen sexta jokatzen, eta nire kuadriakuk jokatze belako, ez? Ezken baten, gure herri zen bastante eustartute hauen kirola da, eta jente asko praktiketin da bena. Da, gure kuadriak guke oitxuri zeukien sexta jokatzeko, eta nire harin segike hortxe hasi nintzen jokatzen. Eta gero, afizionau mailan nire bilbidi ilusioa izen da, profesional eta heldu aurretik, ez da? Zestibe, gora bera asko dukia esan kirol bat da, lehen profesionalizeteko Ameriketara bizinen, antzarratu zen gero onak harri ben kirola, eta gero, hemen badauk Euskal Herrien profesional mailan jokatzeko, orduan 25 urtekin hasi nintzen profesional mundu jokatzen eta gaur egunen arte. Hortaz, bakoitzaren ibilbidea. Bakoitzaren kirol hauekin jarraituko dugu. Txomin, zure kasuan txirrendularitza da, zure ofizio bakarra. Zer suposatzen du zuretzat kirol hau, txirrendularitza, pasioa zuretzat, ogibide bihurtu izanak? Hasieran, nire amentza zen, profesional eta paseti, txikixe zaren nindea ikustezu, turre, itzulixe eta gatxe ikustezu paseti. Baina, gero urtik aurra junala, ja gero eta desididua egon nintzen, profesional nahi noala izen, nekixen horrek esfortzu handixe suposatze gara, eta, gauza asko lagautaz albora, gehixen juergak, kuarriaukin planak eta itxeko, oporrak, eta, baina, bueltan emostenak bizikletik, oso politxe izan da, esperientzia asko politxek, eta esatez dutena, nire ametza bete da, eta, bai batzutan gogorra, ja gehixen bat ogibidi bihurtzen da nien, ze ja gogoi gizteko zuen, bakizu egin bizule bai, zure bierra delako, eta momentu batzutan, gogorra da, baina oso politxe bai. Labur bilduz merez izan duela, esfortzu guztiak. Bai. Azken izan da gustuko lekuan aldaparik ez, holan txitea bai. Jon, zure kasuan egoera bestelakoa da. Sextan punta-puntan zabiltza, baina lehiaketa irakaskuntzarekin aldi berean egiten duzu. Nolakoa egiten zaizu bi lan hauek, bi ofizio hauek asterokotasunean kudeatzea edo? Zeuk esazunez, guko ondino ez daukeu suerte hori sextatik bizi alizeteko,
txestik ez hautemon eukitxun gora berekin, lehen bai egote izan estatu batuetan urte osoko txapelketak eta temporada bat, eta hortik altzinen bizi, baina gaur egune hemen jokatzen ez daukeu estabilidade hori hortik bizi alizeteko, ez dagoela kondino txapelketa asko, nahiz eta gero eta pauso gehiago moten dizen txapelketa gehiago goteko, gupe gero eta kondizio hori daukegu zen, momentu honetan irakasle bizitziak usta hartzeot ez, alken baten nire hori bidi ezin dalako izan. Eta momentuz bastante ondo da horiet ez, ezkerin herrixen bertan irakasle bai, horrepe asko laguntzu ustez, ez dut hartu behar kotxi beste herri bat ajuteko, orduan temporalde tipe bastante ondo dauket, eta orduan goizitan irakasle biharrak, eta gero atzaldin libreten azenin, edo frontora ensaietan, edo gimnasiora pixka preparetan, momentuz oso gustora bi lanbide honek usta hartzen, gustora. Eskolatik frontoira ere, zenbat metro hango dira, egun bat edo, asko jota, egun berreun asko jota. Hori da, bertan zeleixe paseti da bakarrik frontora heltzeko, horrepe asko eske errazten daudena. Jarraian, bakoitzaren kiroletako izarri gaundienen datuak edo lusatzen joango naiz, eta hauetako bakoitzarenekin alderatzen edo konparatzen saiatuko gara. Txomi, zurekin hasiko naiz. Tadek Pogačar, zalantzari gabe, zenbaki guztiak hausten dabilen txirrindularia. Niri pertsonalki, honen datu harrigarri guztietatik, gehien harritu nauenetako bat, behintzat ondorengoa izan da. Pogačarrek zona bi deituriko intentsitatean, ordu luzez batek mantendu dezaken horretan, 320 edo 340 inguruko batio potentzia mugitzeko alori izateak. Zure kasuan, zona bi deituriko intentsitate honetan, hau da, txirrindulari batek albokoarekin hitz egitea ahalbidetzen dion intentsitate horretan, zenbat batio mugitzeko ala daukazu, ze potentzia mugitzen duzu, hori alde batetik, eta Pogačarren datu hauetan, zenbaki hauetan, zenbat denboran iraungo zenukela, esango zenuke? Lehen eta behin, zenbat denbora aguntoko noan, ez dakit esaten, inoz zotela improbi ez, baina seguro bera beste ez, hori klaru da, eta gero beste aldetik nire hori bigarren soni edo hori izatezune, ni neuk ez dut inoz olako estudizik ez, baina egona pixkat pentsetan, eta nik izango neuke izango zile 300 batio dela. Baina, klaro, ziklismun ez da bakarrik bat isu. Kontun hartu dira pixu, norberan pixu. Jakin de Pogačarrek ni baino bitxia pixaukoa dela, min izango zen batio kilo asuntu ez. Hor berak, azkenin ez dakit zema pixaukoa den, baina... Eta gutxi bat. Hori itxuzu, horre bat isu zati 300 urteko akoz, 5,5 batio kilo. Eta nire kasu izango zen, ez dakit, 5 batio kilo bitxia izango zen. Zenbaki absolututan ez litzateke alde handirik egongo, baina kiloko Pogačarren datuak hor dispara dutzen da. Beste maila baten. Baina hor ikusten da, zelako saltu duken eta esfortzuk eta rekuperetako errestasun eta hor esfortzun daienen oso errez da dira, bestiok ja goi izanin gorkutzai exigentzia maila bat emoten. Beste planeta bateko dela ez, behitzen diozun lekutik begiratuta ere. Bale, oso ondo. Jon, zure kasuan beste izar bat ekarriko dugu gurera, Iñaki Osa Goikoetxea. 2008an, gaizki espanabil, Iñakik sexta puntako pilota bati inorrek eman dione abiadura handiena ematea lortu zuen, 313 kilometro orduko datuarekin. Zuk zeuk ez dakit saiakerari egin duzun edo ez, baina ze zenbakitan ibiliko sinatekela, esango zenuke? Egiz izan ez dut inoz benortu nire pelota baten abiaduri ez. Orduan ezinik jakin, bakite Iñakik iban rekor hori itxeko beste zesta bat izin hauela. Izan lehizen beti irabiltzogun zesti, minbrezko zesti irabiltzen dugu. Eta horre karbonosko zesta bat izin hauen, hautxe errekorra botateko ez da. Ibonek euken rekorra, berretxuarrak, da arepe 306 edo, botaban, 306 kilometro orduko, baina ez tekit Iñakin ekampun izan doai, gu fronto barren ibiltzea, alguna isi alde kontra horre faktori diferentik egongo di, baina ez tekit.
ez dauket zenbat alduten mota. Suposatzo berrenda larogei bat ibiliko nazela, o egun gitxia, ez dut esan, ze inoz ez duztien ertu. Partidetan pilota asko joaten dira, zuen partida profesionaletan, 200 gorako abiadura horretan, tanto barruan. Ni bai, zan manuke, azkenin errebesa botante guzionak, eskubisekin etxo guindarra, eta batez behoxe, atzetik atzera etzeko bai monbiako velozidadi, orduan nik entzetot 200 gora pelota asko gongo ezela. Eta orain, zure aurkari diren horiek guztiak kontutan hartuz, zein esango zenuke dela abiadura handienean pilota ibiltzen duena, bat edo batzuk aipatzearen? Bat aipatzearen, revés potente bat, Johanena esan manuke. Bera oso mutilatu da, aurren hartzen da benin, da revesez botatzen da benin, velozidade darrak hartzen dago pelota horrek. Da gero, eskumiak, Julenek emotetze geixen. Osa, hori, ez dut daite. Oso ondo hortaz, bi kiroletako datu ikusgarri zein interesgarriak. Jarraian joko moduko bat egingo dugu, mutilak. Ni hauei galdera edo esaldi batzuk zuzentzen joango naiz, beste kirolariari buruzkoak, eta hauek, bakoitzak, hauei, esaldi edo galdera hauei, egia edo gezurra hitzekin erantzun beharko diete. Ados? Ulertuta? Txominekin hasiko naiz, Joni buruzko esaldi batekin. Ordo da lehenengoa, Txomin. Joni Barruseak 3 txapel jantzi ditu Aritz Erkiagarekin. Egia edo gezurra? Egia. Egia da, bai. Jarraian Jon, zuretzat, Txomini buruzkoa. Txominek palmaresean 2020 dauko Espainiako itzulia dauka bukatuta. Gezurra. Gezurra? Gezurra da? Momentuz bat eta bat, Txomin zuretzat, Joni buruzko beste bat. Inor ez da izan kapaz, Joni Barrusea Gernikako Winter Seriesetik kanporatzeko. Egia ala gezurra? Egia. Egia, ez da? Bitik bi. Jon, Txominen lehenengo idoloa Amet Xurruka izan zen. Egia ala gezurra? Egia. Gezurra dela esan beharra dukat. Txomin, gogoratzen zara? Wiggins esan nuen. Bradley Wiggins, 2017ko elkarrizketaren batetik jaso dut informazio hau. Zergaitik? Zergaitik edo? Sasoiene guztu dutxaten, beran estilu, hane kronu gutzen zan, dejuko dibuju dukela kasku eta pertsona celebrity txentzaten. Hori daukat apuntatuta, 3 faktore edo 3 arrazoi eman zenituen elkarrizketa horretan. Bere janzteko eragaitik, musika gustuagaitik eta izateko eragatik. Eta Bradley Wiggins, Amet Xurruka bera ere, baino gorago jarriko zenuke behintzat 2017an, gaur egun ez dakik gauza... Gaur egun ikusi da Wiggins, bai, zetan bihurtu da, bai, pixkat eta, Ametze... Herrikoi da, urbileku, da baina izango nuke, bai, Wiggins elortu dena, turpat irabaztita, harina firmoko nogala, ez? Ametzek lortu dezen gauza baina Ametzek zenbat pertsona mugitu esan etxe ingurun eta hori badegiz Wigginsek ez baneko, ipetzetot. Urrengo gonbidatu posiblea, Ametz? Bai. Apuntatuta geratzen da hortaz. Hirugarrena, Txominentzat Joni buruz. Jonen janari gustokoena, txal xerra edo txal tajada piperrekin da. Egia dela esan beharra dukar. Simpli ba. Bai, gustokoenetako bat bai nintzen. Gustokoena ez dakit, ez kateko asko da ze guztetatzen baina, txal xerra ez da txarrena, ez? Bale, eta bukatzeko, Jon, zuretzat azkena Txomini buruz. Txominen janari gustokoena, bere amaren lentejak dira. Bai, leipez. Egia. Bai. Hemen datu asko mugitzen ditugu. Ditxoaren atune eta manetea. Hor parez pare. Oso ongi mutilak. Behin jokoa bukatuta, ingurukoen babesari buruzko galdera egingo diet ondoren.
Bi hauek, Txomin eta Jon, lehiatzen ari direnean, oso ohikoa da, Txominen kasuan kamiseta laranjaz, eta Joni dagokionean arrosa kolorekoarekin, hor euren ingurukoak jotake bereiek animatzen egotea. Zer suposatzen du honek zuentzat, Txomin zurekin hasita? Gauza asko, ez? Nik adibide bat egiteko eta adibidez lehenengo itzuliseko hori nonin, da Ibarreko eta pisa honin markinetik paseta ginela eta markinetik baina behixe bat isun, ez? Jabakizu kuarriak eta hor dauzela, nik karrera horretik gauza preparetan nagoela kuarriak ja plana izen alkartzeko, ez da izela, nik inbidixi neuken eurekin egoteko, horretxe egoteko, esaten akabun, dios, horre guztura moritzen edo, baina gero izen nervioso puntu, ia ondo erantzungo zuen, eta gero akortena isuko lehenengo pasadatik pasa honetzen nien, edo ez da lehenengo bigarrena zan, akortena ja COVID zazo izan, da eureko izan horre isuko azkeneko rampan pasillo inde, da akortena beste inter bat emoztela, ja topera funditzen da pasillo ikusen horrein da euren haupadak eta animukin da, emozionatu da nekitzen, eta sinitzen, emon, da emozioaz negarra urten izten, da akortena gero ja pasillotik pasete zaren beste albiaren alin imondo duzu, da akortena pasilloa maitxu zaren, ezkan, utzi nuen, ja. Korputzek horre momentu nerantzuten zu, beste indarriturri bat izango basamon. Da hori amaitzen da nien, kriston joi, ez? Baina posgarri ze da, ez? Norbera animeti da nien eskusi horako planak eta sortzi, kuarriak gondo paseti, gero norbera arro sentitzi dokezune kuarriaz edo baselan organizatzen dizen da oso politxe da. Horren guztiaren parte izatea, ezta? Norbera fokua denean, areta gehiago. Jon, zure kasuan zer? Antzeko pertsonak, kuadriakoa zaretela kontutan hartuz. Hori da, kuadriakoa ez, da zentzu horretan beti alkarri laguntzen modun, ez? Nire bepa ez da Txominek izan da dena askotan ni dauketen partidu eta hartzen dizen kuadriako grupu nidazten ian honatuko dizen, ze plan dauen edo hori, ni beuk sentitut hori bidixi ez, nahi dutela jugun frontora, baina tokatzen nio kanponea eurekin egota ez, azken nine sortzogun kuadria honek sortzen daren ambienti be oso ona ez, frontora askotan hor egoten di beti eskandalu sortzen, ni pentsen dute ambienti pitzen da bela eta frontoiek berako eskertzen da bela ez, bertan ikusten dago esan beste jentik. Da, gero zer esan ipez, solako apoio ukitxi azken baten, gutzako konpetitzen gauzela oso importanti da eta asko laguntzeko, ez? Beti dazle animetan, nahizte irabazi zein galdu, orduan bakizu betiko zure hori laguntasune hori apoio hori, eta gutzako oso porkarrizea kuadria baten bitxi. Horrela jarraitu desatela, bai errepide egaletan, zein armaietan zuei sekulako babes hori ematen, ezta? Bukatzen joate aldera. Txomin, zurekin hasita, zure lagun Joni edo Lausiri, kirolari eta bidelagun bezala, hitz batzuk bidaltzeko eskatuko dizut, eta gero Jonek gauza berbera egin beharko du, zuk botatako horiek entzun ondotik, hortaz, nahi duzunean, zure txanda. Geixe bat, disfruteri ez, eitzen zauzenaz, hori betzo bakizule eitzen, gero ja hori bidean da batzutan desbideratu itzen dalaz, hori pasinu momentu batzen hori bide bihurtzen daren da, gauzako goz kontra eitzen zuen, igual disfruteti lagatzutezu, normala da modun. Inoz ez dara estudiar, zer gaitxik hasi zaren hemen kirolin, zure kasun ez estik, zestan, gehixima pasinu gaitxik dela. Da hoxe, esan honik, ez zoratzeko, momentuaz disfrutetik eta beste giroz. Gustoko bideo horretan jarraitzeko, ezta? Eskari hoxe da gauzak ondo itxeko motetzun motorra edo giltzea nik entzute hoxe dela, eskeni.
Oso ondo, eta Jon zuk zer? Antzeko mensaje bat, disfrutetako ibilbide horretan, askotan ipintxa pentsetan gero ze etorriko dan ze etorri aldan eta horri buruz bueltaka, baina ni pentsa dut importantea badala bertan momentun bizitzen gabizena disfrutetik. Zenbaten pentsa dut privilegio batzu garela bai ez, zenbat ikasten da bene txirrindulari ibilbide hori eta juveniletan edo sub-23 edo lagabier izaten da ben. Zuk demostreuzu eta aukera hori zeuk irabazizu horregoteko, orduan disfrutatu opera eta galtzen dizen urtitan aprobetxetako ibilbide hori. Horretaz elkarri eskerroneko mezu hori, Txomi eta Jon, kirolari eta bidelagun. Bukatzeko, azkena, zer esango zeniokete zuen 16 urteko bertsioari. Txomi, zurekin hasita. 16 urteko igun larrek ez obsesionetako ez, kirolaz, gehixen bat, nik akortuna igun larrei ez egintzen nintzela nire buruai eta gauz asko algo batera eragatena bazala. Da hor ni pentsatu igual gehixako aprobetxau sozializetako edo kuarri hau gehixagoteko edo plan desberdin gehixetxeko. Baina bertan momentu esan gule bakarrik burun gauza bat dukezu, profesionaletan pasau, da gauza asko lagatezuz, baina ni pentsat nik orduan pentsatzen nagoen bakarrik bizitet izala eta hori ez da bidi, horako edagitan, eta zoritxarrez gaur egun gero eta gehixo pasten hori ez, baina ikustu 18 urteko profesionaletan, eta nik ikustu dut horre horako jentik, horako goixa pasadana profesional eta futuro baten bai euko egula arazu, gehixen bat psikologikuk ez, azkenin 16 urtea zinidana da lagunekin egon, trastadak eta egin eta ez dakit, baina larri izinik gara obsesionau. Ez da nire zure bigarra, eta 18 urteko edo 18 urte baino bitxiagoko pertsona batei ondio horrek arazu nik pentsat gehixetarriko akozela. Horretaz gaztei bideratutako mezu hori Txominen partetik. Jon, zuk, duela dozen urte inguruko zure bertsioari zer esango zenioke? Antzera ez, disfrutetako ibilbideaz, askotan planteta pentsetan etorkizun baten zen egun edo zein egun, da ez dutzeu moten garrantzixaik bertan momentun bizitzen gagoz nahi, orduan ni pentset dut importantien hori xela ez. Gitxia prekupeti gauzekin, tranquila bizitzi eta momentu aprobetxeti ez. Ni ibilbidin zer egula ziren beti ukizu hori ametza Ameriketa juteku edo ez dakit azken baten entzuten dena behori da ez, ez da mundutik Ameriketa juti, baina gero ea tranquila hartu nagoen dupe eta azken baten ez dakizu ze etorriko batzun, orduan alperrikoa gurrengoaz pentsetan egoti ez. Horbe Ameriketako frontoek zaratu zinin, pentsetezan zestalari zentzako zestian amaiera bat etorriko zara, da Euskal Herrien sortu da aukera hori, frontoi barriro betetan dabiz, gero eta txapelketa geisha gabiz eukitzen, emoten da pixkate goruz datorrela ez, zestian olatu hau, orduan ez dakizunez ze pasauko dan, ez galtzeko denporek etorkizuna behitzen eta momentu izfrutetako, goiz izan honatzen. Bizitza buelta asko ematen dituela eta hori, momentuaz gozatzeko. Mutilak, mila esker, guran izatearen, eta aurrengo arte, ondo segi. Eskerrik asko. Eta hau esan da, bukatuzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 29. atala. Mila esker entzuteagatik eta mese bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet, emandako informazio guztia erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotify ebaluazio bat utziko bazeniguketen asko eskertuko genuke. Hurrengo atalean izango du elkarren berri, bitartean ondo segi.